ay, yo, ni Martina chiquitina, nay. Uy, ni Marian Garrica Goitia. Ay, Martina, ¿qué no? Presa canabín. Ay, su, Marian, la sai, utida su toquía. Es que presa canabín, presa canabín. Oh, subete presa que vil sencea. Poncho hartuta gauza pio atez bete behar dut eta presa canabín, ¿qué no? Ay, ne, itxero, nire lagunekin hitz egiten ari naiz. Oh, ne. Ta iso lagunok, ba esan bezala ni Martina txikitina naiz. Eta agatxontxongi goio bat naiz. Ah, nire, agatxontxongi goio bat. Badakizu zergatik garen agatxontxongiloak? Ba, eskuan makiltxo hau daukagulako. Ah, makiltxoa, bai. Eta atzekaldean gure manipulatzaileek sobretxo bat dute. Ah, bai. Egia dela. Bai, Martina, egia da. Bueno, Martinak esan dizuen bezala, kaixo denoi, lehenik eta behin, hemen txegaude. Martinak esan dizuen bezala agatxontxongiloak egingo ditugu gaurkoan, bai. Eskuatzean makiltxoa dutena, aga esaten dioguna, eta gero atzekaldean, babereiek eusteko edo, daukagu sobretxo bat jarrita, hor gure eskua sartzeko, eta horrela gure txontxongiloak eutxia lizateko. Bueno, ba, aga txontxongiloak ez dakit ezagutuko zenituzten edo ez, baina oso divertigarria dira mugimendu asko hartzen dute, eta bagaurkoan hori ikasiko dugu. Eskua mugitu ditzakete batzutan, bi agaitzate dituztegu bakarrarekin nahiko gaurkoz. Bai, hori da, pixkanaka has gaitezen. Bueno, horretarako ikusiko dugu zein material behar dugun. Oso ondo, deskantzatzen utziko ditugu. Bai, hori da, utziko dugu hemen, baitare eta torizatu. Eta Martina txikitina. Baitare, hortxe utziko dugu. Hortxe biak. Bueno, bagaurkoan gorpuzkera ezberdinak egingo ditugu, baitare. Batzuk izango dira kolore batekoak, beste batzuk, ba, beste kolore batekoak. Eta formak ere aldatu egingo ditugu. Ah, batzuk potoloagoak, argalagoak, altuagoak, txikiagoak, arpegi borobilekoak, arpegi finekoak. Karratuak denetarik, hotzen zaizuen guztia egin dezakegu. Bai, askoz ere politagoa delako denok ezberdinak izatea, ez da? Karo, talako xeagea, ez da, bizitzan ere bai, danak ezberdinak eta eskerrak, pentsa bestela zer nolako mundua auspergarria litzateken, hau, dana berdinak izango bagina, ez da, June? Ba, bai, alaxe da. Horregatik begira, hemen jarri ditugu forma eta kolore ezberdineko zenbait plantilla. Ikusten duzu, esate baterako hemen dauzkagu marroiak, esaterako kolore marroiokok, eta hauek dira pixka bat luzeak eta argal estilokoak edo finak. Arroz kolorekoak aldiz, txikiagoak, ez? Dira eskuak txikiagoak, hankak baita ere. Ara honek hanka haundia dauzka? Honek hanka izugarria haundia dauzka, eta besoak ere asko haundiagoa dauzka, bai? Eta buruarekin bagauza berdina gertatzen zaigu, daukagu pixka bat argalagoa, eta daukana forma, horrela, arrautza formakoa edo esango genuke, borobil forma duena, baitere, eta txikiagoa, eta gero, bueno, beste forma luze batekoa, baitere, bai, eta hemen bakarratua. Ah, beraz, klaro, nahi den kolore erabil daiteke, ez? Esaterako martzitar bat egin nahi zen ezkero berdea egin dezakegu. Ah, zei deia ona, egia da. Bai, edo txinatar bat egin nahi zen ezkero, horiska kolorekoa. Karo, eki aldean, azala pixka horiskagoa daukatelako. Hori da, hori norberaren esku geratzen da. Eta badakizu egutariko batzuk asko saltuagoa garenez, egin dezakegu alako gorpuz luzeago bat, ez da, June? Hori da, gorpuzak egiteko ere forma ezberdinak dauzkagu. Esate baterako, hemengo hau, pixka bat txikiagoa eta karratuagoa dena, luzeagoa den beste hau, edota zabalagoa dena. Ah, pentsa, dana, gorpuz ezberdina daukagunez, eskerrak ere bai, Ba, forma ezberdinak erabilitzakegu horretarako. Hori da. Bueno, bagaurkoan, aukera ezberdinak azaldu dizkizuegu, baina, bueno, batekin hasiko gara, ez da? Elkarrekin egingo dugu txontxongilo bat? Bai, guazen. Bueno, bagaurkoan zer iruditzen zaizu kolore marroiarekin hasten bali magara? Ah, bai, badira herrialde batzutan, kolore azala asko zilunagoa daukaten agu baino, ez da? Hori da, eta gutariko asko ere udaran jartzen dira beltz-beltzak, ez da, eguzkiak ematen dienean, besten gara baita ere, ez da? Bueno, horrelako bat egingo dugu, kolore horretakoa. Ados, besteak orduan kenduko ditugu eta gorpuzkera ere aukeratuko dugu? Egiteko? Ederki. Ea,
Niri horia gustatzen zait. Horia eta bi horien artean, zein gustatzen zaizu? Ea ba, ikus dezagun. Borobil forma duena edo karratuagoa dena. Agian borobil forma duena. Ederki. Ados daude? Oso. Bueno, ba, guztiagoa jarriko ditugu alde batean, orduan. Bueno, ikus dezagun, ikusi. Hemen jartzen bali madugu horrela, ja pixka bat ikusten duzu, gaurkoa, puzle bat egitea bezalakoa da. Egiten aldituzu ezuek puzleak etxean. Seguru bai ez ikaragarri gustatuko zaizkiela puzleak egitea. Bueno, ba ikusten duzuen bezala, gaurkoan horrelaxe osatuko dugu gure pertsonaia. Gorputza, hankak, besoak. Hori da. Atal guztiak dauzkagu ja, bai, bi beso, bi hanka eta baita burua ere. Baina orain zer egin behar ditugu? Elkartu edo, ezta? Eta zer erabiliko duzu horretarako june? Begira, dagoeneko gure lagunek ere ezagutzen dute, Erabiliko degun materialtxo hau. Begira, aterako dugu onera, erdire, zuek ere ikusteko, bai. Txintxetak erabiliko ditugu. Txintxetak zeitz gehiago erabiltzen dugu honetaz hitz egiteko. Tximeletak. Baita ere, edo enkuadernatzaileak, ez da? Egia da, horreko baten ere erabil genituen. Egia da, babakoitzak deidi ez daiola, nahi duen bezala. Bailtzatzeko edo elkartzeko, gorputzatal guztiak elkartzeko, erabiliko duguna, txintxeta hauek izango dira. Ikusten duzuen bezala, zer daukate hemen gure beso eta hanka eta gorputzek? Zulotxoak. Zulotxoak dituzte, ez da? Ba, zulagailu batekin, egin behar duzuen gauza bakarra da, ba, hankean zulo bat, beste hankean bestea, besoetan baita ere, eta gorputzean, ba, beste lau zulo, ikusten dituzue? Bai, lau zulo hauek egiterako garaian, ba, bakoitzak ikusi behar du, nola nahi duen zuloa egin dezake, ba, iskineago, edo gertuago. Han oski batzuk, hankak, ba, alden duagoak. Dauzkagu, bestatzuk, egia da, gorpuzkera guztiak ondo fijatu ezkio ezberdina ditugu, eta beraz, ondo begiratu ezkik usko zuen. Batzuk alasko, ala dauzkagula, ez da, elkartuago hankak, ezberdina. Hori da, eta besoekin ere, gauza berdina gertatzen zaigu. Adibideri garbiena, guk geu, begiratu zaitezte izpilu batean, ea gure besoak eta hankak, aldakatik nondik ateratzen diren, eta gero esan ba egingo dut nire antzekoa. Eta adibidea ba hortxe etxean duzue, edo inguruko edo norri izan daiteke baita ere zuen modelo. Oso ondo. Bueno, bailtzatzen hasiko gara, ados? Lagunduko ditut. Bai, begira egin behar duguna da, hanka hartu eta jarriko duguna da, hori bai kontutan izango dugu, erropa beti goikaldean utziko dugu, ados? Eta erroparen azpitik hanka jarriko dugu. Bai, pasazazuzuk ere, elkarrekin egingo dugu. Ea moldatuko te gara. Bai, nik uste bai. Ea ba, buelta emango diogu, eta beti bezala, bankatxoak irikiko ditugu. Jose, azkar, Carmele egin duzun. Zo azkarra nahi. Oien, Bai, ikusten, bagoaz, Eta gauza bere egin beharko dugu, eskuekin. Bueno, ni aurreratuko naiz, bestela. Jo, June, zu beti lehenengoa. Ea, oraingoan bai, Bai, ikusi. Begira, badoa forma hartzen, ez da? Ikusi nahi duzue? Mugimendu divertigarri hartzen duen, ez da, txontxongiloak? Hori da, begira, dantzari gisa gelditzen da. Baina, gorputz gajoa, Ze falta zaio gorputzari orain honetan? Burua. Hori da, eta lehenik ja aukeratuta geneukan, ba buru hau jarriko diogu. Bai, ikusten duzue buru honek ere hemen lepoa duela. Bai, orduan lepo ere, ba aukeratu dezakegu, ba nik lepo gabe egingo dut. Batzuk lepo motzagoa izaten dute, beste batzuk luze, egia da. Ba kasu honetan ere gauza berdina egin dezakegu, aukeratu behar dugu, zer nolako lepoa izan nahi dugun, kasu honetan zer iruditzen, Carmele, horrela jartzen badiogu. Ia lepori gabeko? Luzexea? Horrela, hobeto? Bai, nik uste baiet. Eta orain nola pegatu behar dugu, ez dugu egin behar lehen bezala, Orain goan, hau pegatzeko? Kola erabili behar duzu. Hori da, kola erabiliko dugu. Begin behar duguna da, gauza bera, emango diogu kola pixka bat, kontutan izan da zenbateko lepoa jarri nahi dugun, ados? Emango diogu hemen azpikaldean, kola pitin bat. Negoziatu bezala, erdibidean. Erdibidean, hori da, ez zuretzat eta ez niretzat. Ados, olaxe. Eta hor, ondo zapalduko dugu, horrela, pegatzeko, bai. Eta kolari, kola segituan lehortzen da, kola hau ez da, baina. Tapa jarri behar zaio kolari. Tapa jarri behar zaio, eta denbora eman behar zaio baita ere, lehortu dadin. Ados. Bueno, ba ikus dezagun, ea nola gelditu den. Bueno, ondo, Ezkeo,
aurreratu dugu, ez da? Bai, bai, ja baduka itxura gure txontxongiloak, ez da? Bai. Hori da. Bueno, baina gaurkoan zer esan du? Martinak zer esan digu ze txontxongilo mota zela? Aga txontxongilo bat, June. Egia, aga txontxongiloa. Eta hasieran esan dizuegun bezala, aga txontxongiloek eskuetan makiltxoak izaten dituzte. Gu aga bakarreko egin dugu, hau da, makiltxo esku bakarrian izango du, baino badira bikoak ere bai. Baita ere, eta topik ere etortzen bazarete, hemen museoan ikaragarri pila daude, bi aga dituzten txontxongiloak. Eta txontxongilo lariek bi aga esku bakarrarekin mugitzen dute askotan, oso oso zailarena. Pentsa, bai, horretarako ja izan behar zara, bueno, gure laguna bezala, ja egin dituzten txontxongilo guzti horiekin. Bueno, bagarekin jarraituko dugu, ados? Ikusten duzuen bezala, hementxe daukagu makiltxoa. Eta makiltxoari ze jartzen diogu? Puntan, paper zeloa. Hori da, paper zelo zatitxo bat hartuko dugu. Eta hau ere nik uste beste saio batzuetan ikusi dugula nola egiten den. Bai, egia azaldu genuen. Begira, jartzen duguna da pixka bat goikaldean horrela. Eta egingo duguna da horrela tolestu, baina utzi behar dugu hemen pixka bat. Ba, elkartzeko edo libre, bai, hau izango da, mugimendua emango diona gure txontxongiloari horrela, ados? Gogoratu, hola jarri ezkeo, agak, mugimendu oso hau egin dezake alde batetik. Hori da. Hori da, junek egiten duena. Kusten duzuen bezala, bai, hemen pegatuko bagenu, bestela makila ezin dugu mugitu. Eta zeloarekin lortzen duguna da, mugimendu guzti hau egin alizatea. Bai, orduan, beste zelo zatitxo, ui, amakarmele. Egan, atera zaizu. Aien, iai eman dizut, Bueno, beste zatitxo bat hartuko dugu orduan. Eta, ba, gauza bera egingo dugu. Hemen gain kaldean jarriko dugu. Soberan dagoena kendu. Bai, ez ikusteko bestaldetik. Eta hortxe itxatxiko dugu. Ondo-ondo zapaldu. Eta agaia daukagu prest. Bai, gure txontxongiloaren aga. Ai, baina zure eskua ikusten da, hemen, June. Egia da. Jarri behar diogu, ze jarri behar diogu, hori ere esan dugu. Esan Martinakoa? Ai, eski azten zai dena, eski esan ditu horren beste gauza Martinak, bata bestearen atzetik. Begira, hor daukazu, pista. Bai, egia da, egia da, sobre bat zeukan atzekaldean. Sobrea, hori da. Bueno, ba, ikusten duzuen bezala, gaurkoan, ba, gutunak bidaltzeko, erabiltzen den sobre bat erabiliko dugu, euskarri gisa. Horretarako ez daukazue gutunik sartu behar barruan, ez da gutunik sartu behar. Egin behar duzuen bakarra da itxi sobrea, bai, ikusten duzue. Eta sobre batetik gainera bi euskarri aterako ditugu. Ara? Pentsa, egin behar duguna zera da, sobrea itxi eta erditik moztuko dugu, bai, gutxi gora bera. Horrela. Eta hemen, alde batean orduan zer gelditzen zaigu? Zulotxoa, gure eskua sartzeko. Bai? Eta horrela pegatuko dugu. Hori da. Gero, kola emango diogu hemen gainkaldean. Bueno, zuek ikusi zein aldetan nahi diozuen eman, baina izten den aldean, agian hobeto. Bai? Sobrea izten dugun alde horretan, ematen bali madiogu kola, horrela. Hobeto geldituko da. Hortxe emango diogu. Eta kontuan izan, hemen eskua sartu behar dugu, orduan zein norabidetan jarri behar duzuen sobrea, pegatuta horrela jartzen badugu, gero nahiko komeri gure txontxongiloa manipulatzerak orduan, ez? Hau kontutan izan behar dugu, Beti norabide honetan, ados? Bueno, horrelaxe, hor gainkaldean jarriko dugu. Ikusten duzuen? Bai, ez da? Begira, berriro pixka bat horrela zapalduz. Geldituko da, ba gure txontxongiloari ja euskarria eta aga egin diogu. Gusten. Aia ba, aia ba. Pentsa, ia maitu dugu. Bai. Tira. Ia. Ia, esaten dut, estruktura egina daukagulako, ez da? Bai, hori da. Oinarrizkoa. Baina txontxongilo hau mutu daukagu oraindik, ez? Ez du izaerarik. Ez du izaerarik, ez da inor, ez dauka oraindik identitaterik. Ez dakigu nor den, asmatu beharko dugu, ez da, ala? Bai. Nola asmatu dezakegu zein den? O, ze pertsonaia osatu dezakegun? Badaki. Bai? Ideiaren badaukazu? Ideia bikain badut. Inoiz zala geratzen bazarete gu geratu garen bezala nor egingote dugu. Ideiarik ez duzuela, edo ideia zehatzik ez duzuela behintzat, ikusi. Nik hau egin dut. Zer? Manekien alakoren batean, programaren batean, aterako nuela, begira. Aldizkarietatik ikusi.
Ojetu pila mozten ibili naiz. Zenba gauza baloia, alako arraina, freskagarria, patinetea, loreak, loreak ureztatzeko gailu txikia, ikusi palomitak, panpina, txoria, argazki magina. Ojetu pila bazkatza, dakizu zer, June? Zer. Bat aukeratu ezkero, nik uste pista bat eman diezazukela, zure txontxongila nor ote denaren ikerketan. Aukeratu bat. Eta zer hasiko gara orduan, objektu batekin? Objektu batekin, hori da. Ea ba. Zer duzun gustoko? Ikus dezadan, txori asko gustatzen zaite. Txoria eta argazki makina moztu ditut. Ba, toma gustatzen bat ezaizu. Bale, ikus dezadan. Bestak moztu beharrean gara, baina. Edari ere zego xoa, edateko. Bueno, baina badakizu ze, egia da, niri argazkiak ateratzea asko gustatzen zaite agian. Argazkilariren bat edo horrela egingo dugu? Izan daiteke eta moztuta daukaguna zaporritxatu dezakegu, ez da? Ados. Ba, argazki kamara aukeratzen dut. Uau, begira honekin. Argazki bikainak aterako ditu nire txontxongiloak. Ikusten, dagoeneko Juneri piztu zaio pixka bat, eh? Ideia bat izan du objektua ikusi duenean. Argazki kamararekin, argazkilari egitea. Hori da, izan daiteke baita ere turistaren bat, eh? Turistaren bat. Herrialde ezberrin batera joan dena eta esan duena, bueno, argazkiak aterako ditut. Adibide. Izan daiteke baita ere. Bueno, ikusiko dugu, jarriko diogu eskuan. Eskuan. Eta gero mugimenduarekin aurpegira eramango du eta argazkiak atera ditzake. Begira ze ideia ona. Ba ikus dezagun. Ea nola pegatu behar diogun ere kontutan izan beharko dugu. Ze hau gora igotzean, gelditu beharko zaio posizionetan gutxi gora bera ez da klik argazkiak ateratzeko. Nik uste horrela. Ba hortxe pegatuko dugu asko mugitu gabe ikusteko. Ados, hortxe bertan. Ea kola, nun emango dugu kola eskuan? Eskuan, bai? Bale. Adibidez. Ea ba, eskutxe. Objektua mugitzea nahi baduzue, noski, A jarri diozuen, eskuan jarri beharko duzue. Hori da. Eta objektu hauekin gaina pertsonaia ezberdin pila bat sortzeko ideiak etortzen dira burura, ez da? Adibidez, begira, lehen ikusi duguna, Martina txikitinak zertzuen. Aterkia. Egia da. Eta Marian Garrika goitea gara ikusiko du, baina poltsoa zuen. Ea, ze polita, izu. Bueno ba, mentxe, ikusten dugu ez? Honek ja argazkiak atera ditzake gure pertsonaia honek. Baina orain argazkiak atera eta ja objektua erabakita dugunean, zer egin behar dugu? Ba, pixka bat pertsonaia sortu. Ez da, ala, jarri beharko dizkiogu bibegia, jarri beharko diogu sudurra, jarri beharko dizkiogu Espainiak, pixka bat apaindu, ez da, ala? Bai. Bueno, ba horretarako baita ere, marrazten ibili gara, ez? Goizean marrazki pila bat genituen, eta aukeratu ditugu begi batzuk, sudur bat, ahoa, ikusi nahi dituzu? Nolakoak aukeratu ditugun? Ea, aukera ezberdina daude, eh? Zuek egin dezakezuena da, ba, kartulina ezberdinetan edo marraztu eta sortzen joan horrela ba, Espainiak, begiak, sudurrak, gero, pilan eduki ditzakezue eta txontxongiloak sortu nahi dituzuenean, aukeratu moztu eta pegatu. Pintxa. Begira, ba, kasu honetan, esate baterakoa, ea nola gelditzen den, osatuko dugu horrela, gainetik ikusteko. Bi begi, sudurra, jarriko diogu baita ere, uau, ez ahoa barkatu, sudurtxoa, ea hemen, eta hilea, bi aukera ditut, gorkoan bi aukeratu ditut. Zein jarriko diogu honakoa, ala kizkur-kizkurra, zer deritozu? Oi, kizkur-kizkurra. Kizkurra agian ez da? Bai. Bueno, ba horixe egingo dugu, ikusten duzuen bezala, aukeratu ditugun elementu guzti hauek, ba orain pegatzea besterik ez zaigu gelditzen. Eta erropa apaintzea baita ere, ez da ala, bueno, ba gometxekin, rotulkiekin, edo okurritzen zaizuen edo zer gauza erabili dezakezu, bakoitzaren arropak eta apaintzeko. Bueno, ba hementxe geratzen gara, gure lagun berri hau bukatzen, eta zuek bitartean apuntatu ezazue behar duzuen material guztia. Segituan gatoz, eh? Thank you.
ea ze momentutan okurritu zitzaigun turista bat egitea, kamaradun turista bat. Klis, klis. Richard, nahikoa da, eh? Karmelegia nazka-nazka eginda daukazu, eh? 8000 argazki atera ditu dagoeneko platoan. Egun guztian argazkiak atera eta atera, dena bere memoria honetan gorden nahi du. Bai. Bueno, ba ikusi duzuen ora geretzu zaigun gure Richard argazkilari edo turista, ez da? Mm-hmm. Ikusi duzuen nola apaindu dugun eta objektua aukeratuta nola lagundu digun, ba pertsonaia hau sortzera, ez da ala? Bueno, baina baditugu beste hainbat egiten aritu garenak eta pertsonaia ezberdin mordoa sortu ditugu. Ikusi nahi dituzue? Lehen erakutsi ditugu eta azaldu, bueno, aurkeztu ditugu, ez da? Martina txikitina eta Marian Gerrikagoitia, presaka zebilen ikusi. Marian Gerrikagoitia bere poltsoarekin eta Martina... Euritakoarekin bada ezpada ere. Edo zein momentuetan hemen euri egiten bai du. Nik beste lagun berri bat dut aurkezteko. Ea, erakutsi? Estralurtar etorri berria da ikusi. Ta estralurtar etorri berri guzti-guztiak bezala, maleta du. Wow, eta berde-berdea da, hombre, eh? Hombre, estralurtar badelako eta etorri berria. Ah, begira, nik hemen ere badut beste lagun bat. Bere izena gugu tata da. Eta beti biltzen da bere hartza txikiarekin gure nini txiki hau baita ere. Asko maite du. Gugu tata, utzio zuleko zebadator Frantxi lorezaina. Ikusi, loreak ureztatzeko gailu tresna txiki hau badu ere bai. Bai, loreak asko gustatzen zaizkiolako. Eta txoria eta guzti dauka, buruan bai. Baita ere. Ai, ene, eta nor dugu hau? Ah, begira, hau mamelu da. Mamelu artista, mameluri ikaragarri gustatzen zaio pintatzea. Kuadroak pintatu eta pintatu aritzen da. Gure Richard lagunak argazkiak ateratzen dituen bezala, mameluk ba, pintatu egiten du. Begiak, erdi surrealista. Ikusten duzu. Gure mamelu. Ha! Eta hau zer deritzozue? Zer deritzozue Vicente Superlapurrari buruz, linterna eta guzti. Wow. Nik uste Vicente Superlapurran gauetan bere linternarekin zoko guztia karakatzen dituela, ea zer lapurtuko te duen. Ene. Eta ni badut hemen beste bat, eh? Azkenekoa, ikusi. Begira un orden, honen izena? Mieltxo irakaslea da. Mieltxo beti dago liburu tartean irakurri eta ikasten bere ikaslei gauza berriak erakusteko. Aha, eta hau, Juneren azkena eta nire azken laguna ikusi. Martin Urrutia. Wow. Ez dakizuela zer egiten duen Martin Urrutiak. Zer egiten du? Bang, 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 hiu! Bang, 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 hiu! Bueno, zer egingo du ba? Saskibaloian aritzen da. Egun guztian ikusi bere saskibaloi baloia eta guzti dut oso kirozale amorratua da, hileko zintata dena jarri diotu. Oso ondo, ba ikusten duzu ez da, objektuak hartuz edo aldizkarietan objektu ezberdinak topatuz, zenbait pertsonai ezberdin sortu daitezkeen. Zugarri pila. Dena zuen irudimenaren esku dago, bai, askotan hitz egin dugu baita ere irudimenari buruz. Eta gu gaurkoan, mendauzkagun pertsonaia guzti hauekin, istorioak sortzen gabiltza edo hasi gara. Bai. Ez da ala, baina horren beste pertsonaiekin hasten gara, eta joaten gara, bueno, bideetan zehar urrutiratzen eta hau egingo dugu, gero hau egin dezakegu eta pertsonaia hau sartuko da bestea eta azkenean erabat galduta gelditzen gara. Dan egin nahi dugu eta hau eta bestea eta orduak ematen ditugu gure irudimenean barna. Eta momentu batean galduta gaude. Galduta gaude. Eta ez dakigu nola jarraitu. Baina bada gako bat, une. Zein? Kanpo zuzendari bat izatea. Hau da, gure istorioaren barruk aldean sartu eta kanpotik gauzak argiago ikusiko dituena. Ah, eta berak lagunduko digu istorioa osatzen, orduan? Noski. Claro, egia da, ze, gu hemen biok elkarrekin istorioa asmatzen ali balima gara, bi begi eta bi begi, lau begi ditugu, eta kanpoko norbait etortzen bada, horrela sei izango ditugu. Baita gainera bi istoriotik kanpo daudenak eta beste modu batean begiratzen dutenak. Eta beraiek esango digute,
aspergarria den, oh, kontatzen ari garena, hori da, edo pertsonaiak bata bestearen gainean dauden, denbora guztian. Edo azer nolako barre eragin didan horrek. Ba, oso ideia ona da, zuten bai. Daritzarena, eh? Bai. Badakizu ezer, gaina, badira hemen Euskal Herrian, eh? Deia bu konpainiakoak zuzendaritza lanetan aritzen direnak. Oso, oso, lan hona egiten dute gainera. Ezagutzen dituzu? Nik bai. Bai, beraien izenak Urko Redondo eta Ainara Gurrutxaga dira. Eta beraiek zenbait lan zoragarri zuzendu dituzte. Bai, antzez leparegabeak izateaz gain, zuzendari onak dira. Ezagutu nahi aldituzue. Egingo dizkiogu ez zenbait galdera zuzendaritzari buruz? Nea, zer kontatzen digute. Asko dakite, beraz, adi-adi egon zaitezte. Kaixo Urko eta Ainara, galdera batzuk egingo dizkizuegu, ados? Zertan lagundu dezake kanpo zuzendari batek? Bueno, kanpo zuzendari batek egiten duna da antzez lan guztia ikusi dezake modu orokorrago batean, ez? Azkenean, antzezten ari zeanean, ba, zure pertsonaietik aizea lantzen, eta ba, hori da, ikusten duzu antzez lana beste ikuspegi batetik, ez? Askoz ere barrukoagoa dena, eta kanpo zuzendariak laguntzen du ikuspegi hori orokorragoa izan dadin, eta distantzia batetik gauzak ikusi, ohote ikusteko, ez? Kanpo zuzendari batek posible duna da jolasak proposatu, eta jolasak proposaterakoan esan nahi dut, ba, eszena posibleak bilakatu daitezkenak, ba, abiatzeko ideia bat eman. Eta hasten dira jolas bat eraikitzen, eszenatxo bat sortzen dute, eta kanpotik ikusten dugu ea funtzionatzen duen, antzerki bezala zerbait kontatzen duen, eta horrela baita ere nola guk hasiera-hasieratik ez daukagun istorio bat edo ipui bat zehatz-zehatza asmatua, joaten gara kanpotik ikusten aukera desberdinekin, jolas desberdinekin ze istorio joan daiteken sortzen. Nola egiten duzue lan zuzentzen ari zaretenean? Gure modu lan egitekoa normalean da antzerkia sortzeko pieza guztiak jartzen ditugu oholtza gainean. Beraz, pieza desberdin horiek jartzen ditugu oholtza gainean eta hasten gara improvisazio batzuk egiten, pertsonaiekin, espazioekin, eszenografiarekin, elementu desberdinekin hasten gara jolasten, musika izan daitekena baita ere, eta ikusten dugu ea zer gustatzen zaigun horretatik eta zer egiten zaigun divertigarria edo zer egiten zaigun hunkigarria. Gure lan egiteko forma pixkat berezia izan daiteke egia esan taldean lana egitea gustatzen zaigulako. Kanpoan gaudenean zuzentzen edo saiatzen gara hori guztia ahalbidetzen, ez da hori nola egiten dugu, ba adibidez gu garrantzia handia ematen diogu jolasari, egia esan. Oso garrantzitsua egiten zaigu lana egitea jolasten eta antzerkia sortzea azkenean jolastea da. Gero egia da momentu batean, ja daukagunean material guztia eta ja sortu ditugunean eszenak, pertsonaiak, historia eta bar, ba hor ja zorrotzago jarri behar degula eta baita ere zuzendari bezala baita ere, eta erabakiak hartu behar dira. Zaila alda lan bat zuzentzea? Zaila da, baina zailtasun horiek egiten baten diote kriston xarma lanari ere, ez? Zorrexa balitz, seguraski aspertuinko geinak eta esango nuko, ba, ez? Baina justo zailtasun horrek esatea, jo, ba, nola kontatu dezakegu historio hau, edo nola indaiteke panpina hau ondo mugitzeko, eta justo zailtasun horrek eragiten dute, ba, egunero etortzea ensaio gelara gogoekin esateko, jo, gaur, hola saiatuko geha eta ea hola ateatzen denez. Dena bezala, ikasi egin behar den zerbait da. Eta dena bezala, arian, bazoaz, ikasten esan daiteen bezala eta truko txikiak ikasten dituzu. Eta zailtasuna baino da konplexua batzutan, ze batzutan probatu behar dituzu 10 gauza eta 10 gauza horietatik geldituko zara batekin, birekin, baina lan hori hartu behar da eta probatu behar dira gauza diferente asko eta horietako baten bat hautatu. Gomendioren bat zuzendari txikientzat? Nik uste dut hori oso importantea dela, jakitea nola egingo duzun lana eta egunero pixka bat norberak, zuzendaritzen dabilenak bere buruarekin lana egitea, ba, ea ikusteko adibidez taldea pozik dagoen lanean eta gustora dagoen. Beraz, gomendioan nik uste dut baita ere dela pazientzia handia ukitzea eta jolasak proposatzen jakitea. Zuzendaria ez da bat ere agintzen duen norbait. Nire iritziz gure lan egiteko forma mentzat, da taldearen
partaide bat, eta aholkuak ematen dituna, eta laguntzen diona taldeari hori ez, jolasak bilatzen eta historioak topatzen, ez? Gidari bat bezala, ez? Baina taldeko beste bat, hori oso garrantzitsua. Gomendio izango litzateke, egin antzerki ikastaroak, probatu payaso klaun ikastaroren bat, txotxongiloak egin, eta orduan horrek emango dizu, ba, kriston tresnak emango dizkizu gero zuzentzerako orduan, ba, zure lagun antzezlei laguntzeko. Mil esker bioi galdera hauek erantzuteagatik eta beste bat arte. Kris. Richard, nahikoa da, ez da? Kris. Baina dagoeneko atera dituzun mila bat argazki edo? Kris. Bueno, lagunok, Richard argazkiak atera eta atera dabil. Ez dakit zen momentutan, otu zaigun guri argazki kamara ematea Richardi. Bueno, gauza bat egin dezakegu. Nahi baduzu, azken argazkia aterako dugu. Ados? Bueno, lagunak, zueri ere agur esateko garaia iritsi zaigu. Beraz, hurrengoan ere hor ikusi nahi zaituztegu. Gu, Richarden azken argazkia ateratzen geratuko gara. Ados, hurren arte, agur. Tira, Richard, azkena, bai? Venga. Bat, bi, eta...